Lehen dama hoia Carlo sentimentaleko xehetasunak ez ezik gai politikoetakoak ere ematen ditu liburuan. Hala, kontatzen du, Holandek mespretsuz hitz egiten duela pobre edo behartsuei buruz. Hortz gabeak esaten omen die presidente sozialistak. Neurrigabeko botere gozea duela ere kontatzen du, eta eskrupulo gutxi duela arazoei aurre egiteko. Dagoeneko, Merci pour ce moment liburuaren milaka ale saldu ditu, eta salduenetakoen artean jartzeko bidean da. Etxe barruko gora berek ez diote bat ere honik egin lehendik ere ukituta zegoen presidentearen irudiari. Le Monde egunkariak argitaratutako inkesten arabera, bosgarren errepublikak izan dituen presidenteetatik Holanda inoiz onespen baxuena izan duena. Le Figarok dio, 113 bakarrik uste duela, Holande gai dela Frantziak gaur egun dituen arazoak konpontzeko. Gobernuak ez du ofizialki erantzun, baina hainbat ministrok esan dute jada, arlo publikoa eta pribatua bereizi egin behar direla. Segolen Royal ekonomia ministro eta Holanden emazteoiak presidentearen alde egin du eta esan du gobernuaren ekintzak epaitu behar direla. Badirudi ordea, gobernuaren ekintzek ere ez dutela emaitza honegirik utzi, langabezia tasak adibide.